Kaixo eta ongi etorri Jado TV-da. Aurten ere Jadon Euskal Astea eta Euskal Eguna ospatu ditugu. Programazioa zabala izan da eta hainbat ekintza garatu ditugu Jadotxo den eskutik. Ospakizun hauek zehatuta daude Jadoren kurrikulumean. Euskararen irakaskuntza ez ezik, gure kultura adierazpenak ere landu egiten ditugu. Horrela, euskal usadioak, ohiturak eta tradizioak ezagutzeko Euskal Asteak bere biziko garrantzia du. Euskal Herriko historia, musika, dantzak, jaiak eta gastronomia bera ezagutzeko abagunea baita. Hau guztia kontuan izan da, aurten ere programa zabala landu dugu. Aurre eskolan, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Ospakizunari hasiera eman diogu Jadotxo den dantzaldiaz ikasleei inguraturik. Lehen hezkuntzan lehendabiziko 4 mailetako ikasleek Mituzu taldearen euskarazko antzezlana ikusteko aukera izan dute Azkuna zentroan Bilbon. Ikuskizunek jarraipena izan dute Oliver Magoarekin, euskal dantzekin eta herri kirolekin. DBH-en Lur eta Ametsak proiektua landu dugu. Edukiak euskal kulturaren, euskal usadioen eta euskara beraren sustraietan murgiltzeko diseinatuta daude. Ildo horretatik, zeozer azpimarratzearren, 4. mailako ikasleek Gallartako Meatz Museora egin dute bizita. Bizkaiaren eta Erandio beraren garapenean, hain garrantzitsua izan zen ikatzaren eta burdinaren ustiapenaren sorrera bertatik bertara ezagutzea izan da helburua. Azkenik, Euskararen egunean Euskal Astean amaiera emateko, Santo Tomas azoka ospatu dugu. Eta hau guztia zuek ikusi ahal izateko bideo hau prestatu dugu. Sakon eta ilun bat zen. Euskara putzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handik nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zenuten handik nekez. Euskara